bat, Loka Akademia de Poliziaren oso antzekoa, baina gure ustez hau ez da sinesgarria. Egun horretan gertatutakoa estaltzen saiatu dira. Ez da sinesgarria esatea, polizia batek ez dakiela gomazko balek jendea hil aldutenik. Gure ustez, nahi eta probak iskutatzen ibili dira ardurak difuminatzeko. Gezurretan ibili dira. Haien arteko kontraesanak etengabe entzun izan ditugu. Patruiako jefeak, 32. zenbakiduna, ezaten zuen etzela eser gertatzen. Berarekin, patruia berean, zijoan ertzaina, gerra moduko bat bizi izan zuela. Nola da posible, kotxe berean joaten ziren polizia bik, han egoera desberdina bizitzea. Ertzain batek, bere deklarazioa prestatu zuela onartu egin zuen. Haien lankideak babestearen, nahiago izan dute, kesurti bezala, geratu. Oso garrantzitsua. Bigarren mailako biktima bezala tratatu dituzte Inigo eta bere familia. Lotzagabekeria izan itzela izan da, akusatuak biktima bezala aurkeztu izana. Existitu ez den eraso baten biktimak eta epaiketa injustu baten biktimak. Hemen dauden biktima bakarrak Inigo eta bere familia dira. Biktimei sortzaien errekonozimendutik oso urrun, mespretzuak eta irainak entzun behar izan dituzte. Epaiketa osoan zehar. Ez al dute errekonozimendurik merezi? Mantentzen dugu, egia, aitortza eta erreparazioak beharrezkoak direla. Eta kondenarik gabeko epai bat ez dela onargarria izango Euskal Herriko jendartearentzat. Bukatzeko, dena balio zuela pentsatuz aritu ziren. Impunitate osoa zutela pentsatuz alegia. Grabazioetan entzun izan ditugu. Plaza horretan zegoen jendeari buruz hitz egiten mespretzuz eta irainekin. Egun horretan eta zonalde horretan zegoen jendearekiko jarrera erasokor eta agresibo batekin. Aurreiritziekin aritu ziren. Eta hori da gaur egun dugun polizia eredua. Beste garai batetik arrastratzen duguna, ez duena bat egiten gure gaur egungo jendartearekin. Egun hauetan, sareetan, asko errepikatu den esaldi bat ekarri nahi dugu gogora. Ez da gure polizia, eta ez ditugu gure diruarekin ordaindu nahi. Eta eredu polizial honek arduradun politikoak ditu. Egun horretan zituen, eta gaur egun ere baditu. Eta haiek dira hain zuzen eredu hau mantentzen saiatzen ari direnak. Eta ez badugu nahi, Inigori gertatutakoa errepikatzea, beste polizia eredu bat behar dugu. Y bueno, para finalizar, volveré a repetir esto en castellano.